ongi etorriak Gamerauntzia irratsaiora. Gamerauntzia Euskal Bideojoko Zaleen Elkartearen naiz irratiko espazioa. Atzaldeon, ongi etorri, bagoaz gerturatzen, 50. saiora, oraindik ez gara iritsi. Gogoratu hemen Twitchen zuzenean ikusteko aukera izango duzuela gure irratsaioa, eta nola ez, naiz irratian eta naiz irratiaren eskutik, astearte eta larunbat gauetan, 12etan. Horrez gain, esan behar duguna da, gu garela Gamerauntzia, bideojokoen inguruko irratsaio bat, eta baita komunitate elkarte bat. Orduan, inork gutaz gehiago jakin ero gure komunitatean parte hartu nahi baldin badau, sartu Telegramen Gamerauntzia eta hasi gurekin solasian. Nerekin gaur tekniko moduan lanetan dago Gari Larrañaga, eskerrik asko Gari, eta nola ez, gure kasetari eta gidoilari makina hau, Lander, haupa Lander. Haupa, arratsaldeon, bai. Eta, gaur aritze ez daukagu gurekin, eta nik uste dute honekin hasi geinkela albisteekin, ez da? Bai, zaltzari barik aurrera. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Egunotan, ez dugu ez bat, ez bi aurkezpen eukin, 3 aurkezpen ikusi dugu bideojokuen inguruen. Baina, esan biharra daue bai, ez dizela ezen, enpresa handizenak, ez? Otxitu gauz, Nintendoen, PlayStationen, Xboxen aurkezpen handizetara. Kasu honetan, Capcom, Level 5, japoniarran aurkezpenak egon dire, euren kabuz, eta aparte Nakon, ez dala horren ezagune, Nakon hau, frantzez da. Euren bideojokuek aurkeztieri ekin dutzi, ez? Euren zuzeneko propizioetan. Eta besterik barik, nego desuen labur-labur basagutuko dugu, ez? Bertan erakutsi da bezenak. Capcomen naiz izan Capcom Spotlight aurkezpena, hau urtien behin edo pare baten etzen dabe, egiz izan ez daulako aurkezpen oso zagune bez. Eta bertan esan egon susteko handirik, asko jota, nagusi zen izan egon Monster Hunter Risen Sunbreak espantzinoa, perilaren 28 zen PlayStationen eta Xboxen estreneko dela, ja aurretik hau Switchen eta PC-en euki dugu. Horren azkenien Monster Hunterren saliek eskartuko da bezo zer da, eduki gehiago eukitziena, espantzinoak beti gehitzen da bez bai, ez da? Monstro barrizek, leku barrizek, arma barrizek, hori dela azken finien Monster Hunterren ardatza izango zana, ez? Edo bentxete eduki aldetik saliek eskatzen da biena. Orduan posik zentzu horretan, eta landa be, etorkizunerako Capcomekoak geuzazuk gehiago agindu da bezez, berretxasun gehitxu hau. Beste direkt baten euren aurkezpentsuagaz, ez? Monster Hunterren aurkezpentsuagaz, eta laster jakingo duguz berri honek. Aldatu ingo dugu jokuz, urrengoa erakutsi biena beste behin, ja honegaz, egur asko da bizen moten ez, untxu bertan esterneko dalako, Resident Evil laune remake-eri buruz gabiz, gure saioan beha, azkenengo eta nuztot tanatan aipatu dugula. Eta besterik, barik, ezpide askorik erakutsi, trailertxu motz bat baino ez, baina igual interesgarri zago da, demoa azkenik atara bila, ez? Normali azkeneko Resident Evil tanakaz demo bat egonda, doako pro bat egonda, eta laugarrenan remake egazbe gauza barrinien dabe. Ni probetako aukeri ukiot, eta nahiko txu guztia dela zain behorot, igual espero noan aino gehitxu hau. Izten du jolasten azikereako joku azikeri, ez? Atz nahiko duko joku originalagaz, remake honen azikeriek, beste parik, Lionegaz helduko gara ikertzen ez, estatu batutako presidentien alabien undauen, bertan, topeko duguz jokuko zombisek direnak, ez dire zombise benetan, baina honen kontrasiko gara borrokan, eta maitzen da jokuko estenarik basagunetan, ez? Herri deltzen da nien, Espainia galduko herri honetara deltzen da nien, motoserri egaz da bilen etxain famatu hori agertzen da nien, ez? Horren kontra borrokatzen dugu, eta hortza maitzen da demoa. Nahiko txu guztia, joku originalaga antzekotasun handizidekoz, baina aldi berien azkenengo Resident Evilen interfazie, kontrolak eta tana mantendutez, batez be bigarrenan eta hirugarrenan remakeeko kontrolak. Aldatetik, eatu guzti hori, ja moten da betanak hori ez da, dala kadena montaje bat, dana dire bardinek, interfase bardinek, kontrol bardinek, orduan apuruete euren identitati galtzen doaz. Libreria guztia izango bazan bezala eginda, eta gero ja montatu historia. Gero,
ez da igual horren txarra edo, ez da, ze bai ekiz euren modeloak, euren animazioak ez, oza, lan hain jedau benetan, baina bai, oza, ikurrek eta animazio asko igual atik irekitzera egon da holan, giltzez lan sartzen duzun da hori dana. Oso antzeko dizilez, ba. Hori beti, esan izan da, Resident Evilena. Animazioen esaten dut, eskilarena da, tiana eta... Bai, eta originalakaz beti zen da holan adibidez, ez? Baina, ez dakit, oza, gero gozan tartetxu betor, ba, laugarrenagaz, bosgarrenagaz, sigarrenagaz. Gauza asko berzilatzen biezen arren, ba, euren identitate hori ikutzen biela, nortasune. Eta hemen, zazpigarrenak bai okiban, adibidez, ez? Zazpigarrena ikusten duzu eta badakizu... Oso berezia da, bai. Hori da, oso berezia da, bai girotxaldetik eta txarrak eta dana. Baina, azkenengo honek danak, oso antzeko da dire, onerako da txarrerako. Osa, azkenien joku oso ona dizel, ez? Etxu horren beste ardure, baina beti gongo da txin hori, ez da. Lander, gomendatzen dozu demoa probatzea? Bai, zalantzari barik, oso laburre da. 15 minututen ja pasetak ikusu. Baina merezi duz, nahiko zaparriro jolasteko gori emoten dutxu egiz izan, probetan juteko, ze azkenengo estenatxu horrek asinio zuteta daunak, momentu dena maitxu izan da, ez, bere epe mugatxu deko lasango dugu. Orduen hor esperimentetako da ikusa pilatu, holako eraso berezize probetako edo armak bilatzeko aukera hori moten dutxu. Orduen merezi dugu, ez dago askorik bizetan gane. Goratzeko aukera dago? Ez. Demoan? Ez. Osa, imezu pein eta berriz probatu, ez? Hori, azik erati da, ez teko besterik. De hecho, topetazuz honek idazteko makinak, Resident Evileko gorratako makinak, baina blokeita dauz. Bai bada berezio, ze azkenien eurreko Resident Evilen demoak, uste danak, edo bentzet bilatzenak igual, ez? Baina denbora mugatu ekitzen bien. Bigarrena zindu jolastu ordu erdi zen, hirugarrena nabe holako oso zer zan. Denbora mugatua guztira. Hori da, ordu erdin zetan altzen du jolastu demora, eta gero ja amaitzu da, zinduzu barriro probeo. Hemen laugarrenan hori kenduen dabe, nahiz duzun besta duzu jolastu, orduan... Zergatik, zan hori, ero? Ez dakit ez probetiarren larri, suposatio, esplikiko bien, segurunik azalduko bien. Baina gero goratzen dut, PC-ko bertxiotarako zelan ez, modako ote zirela denbora hori kentzeko eta... Eta, deskargatzen dozuna, da joku osoa eta demoan zati bat desblokeatzen da, edo deskargatzen dozu zati bat demoa dana? Nik uste dute demoa zala, baina, klaro, bigarrenan kasun adibidez, igual komisari osoa gongo zan bertan, eta hasi biltzeko horti galdute, dago topetan dalako gauzak, ez? Horretarako mugatuengo bien, edo... Baina, bueno, PC-erako... Esaten dut, demoak zenbat okupatzen da, ben? Gitxi, uste 10 gigado dizela holako. Bai, Osa, probatzeko erresa. Bai. Baina berez, azkenengo Resident Evilek berosotasunin ez da askori pizetan, Nahiko, herri engine honek ondo moldatzen zaguzak. Hori da la bomba, aurrekoan egonitzen entzuten, Tears of the Kingdomek eukio da bela, bueno, izango dala, Nintendo ekin da ben, jokurik eta handiena, bai, espazio kopuruan, okupatzen da ben tamainan, eta dia 18 giga. No, bitxo. Nintendok egindakua, ez da desaten Switchean dagoen jokurik handiena, ze badare handiago batzuk, kanpokoak, Witcher eta hola, baina erak egindakua, eta uste dut Breath of the Wild 13 giga esate zeben. 13 giga, lako zezen. Jode, esaten duzu, joku osoak, eta zuk esaten duzuna, herri engine ondo optimizatuta baldin badago. Nik uste Resident Evil bigarrenan remakeek, zeko, 50 edo 40 gigazko, zosan gutxit joku handize da, grafiko honakaz, elementu pilo bategaz, orduan. Ez da gorren txarto, ez. Ja, bitxuten hasi gara, 100 giga ikusten orduen. Hori da. Baina, bitxize hori Nintendona, nik izango neke Smash Brosek Ultimateek DLC danakaz, 17 giga dortik biziko duzula. Ez dakit DLC-a kontutan eukitzen dian, hori egiterakoan, baina bai, hori, esaten dute oso espazio gutxi jaten omen da, ez? Eta hori izan dozunean, azkenean Sony beba da enpresa japones bat, eta igual dauke neiko barneratuta hori. Bai, ez da... Bai, nire guztau jat, aipatu dozuna, beti hitz egiten dozu Resident Evil laugaitik, eta badauka benetan gogua probatzeko, zizango dut. Itxerona deko bentzet, eta hori, estreneko da martxoako gota labonetan, orduen demoa probatako. Demoa probatuko dutela fijo. Demoa gero kendingo dabe, bakizu irtetzen manean, edo ez? Ez teko targi. Nik uste aurrekoak ez tabizlak kendu, orduen, ez kesteko zentxurik kentzi, benet, ja tara badezu nitxi hor da. Ja, ez, niretzat ez, baina esaten dozu ez, baina erosi. Ja.
Jo, askotan ganera hori, ez da, gero eta oiko hau da ikustie demoa bajatzen badozun, hori gordetie, kasu honetan ez da paseko, justo demo honegaz, baina hori ez da, jarraipena gordetie, eta gero joku oso erosiz gero, jolaste jarraitzeko aukeri emoti, ez, hori itxela dabe, ez, oza, Bai. sondo dago. Bai, hola da. Bale, Resident Evil atxien itxiko dugu, eta Capcomen beste joku, oza, bitxizea alde batetik, baina bestetik nahiko desiratu dela usteot, Exoprimal deitzen den joku hau, dala dinosauro izan joku, ez? Dinosauroak olako shooter, soro baten bihurtzen deuz, ez? Protagonistak, zu kontrolatzen zuzen pertsonaiz, dire olako traje berezi batzutan doazen, ez dakitzen, militarrak edo ez da izartzen. Baina, erakutsi da bena da, honen historizen trailerra, egizizan, enazkori gogoratzen, ze argi dagoenen historizek bardin izango da eskula. Baina bai epatu da bena da, ustaiak 14 estreneko dela, PC, PlayStation eta Xbox, kontsolatan kasu honetan, ez? Eta horretaz gain, bizer bertan, beta irekizi hasiko dabe, bizertik martxoak 19 arte. Orduan, besteko itxura txarra jokuek, ez da nire estilokoa izango dan, baina probetako gogai bai badekotez, orduan, igual probe behar da beta ireki hau, ez? Da olako sorakeri bat, shooter kooperatibo bat, nun eundaka dinosauro ikusten dozuz, ez dut uste, nire dekien horien mobiduko danik. Baina, itxura nadeko berez, sorokeri bat emoten dugu, orduen probe birko da beta irekizea. Eurera hanje, urrengoa da Nintendo DS-eko klasiko bat, ez, erakutsi bien barriro. Azkeneko Nintendo Directien aurkeztu bien Ghost Trick, Phantom Detective, dala DS-in argitaratu zen puzzlien eta ikerketa jokutsu bet. Eta, indabiena da, beste riparik aurreko oingitxi aurkeztu bien trailer txubet erakutxitze, eta oin argitaratze datie zehaztu dabe, eta alduko da ekainan 30 PC-erako da kontsolatarako. Nahiko itxurona dago, DS-eko mitiko atako bat da, nik bere garaizen jolastu neban oso gitxi uste dut. Eta nahiko etxu guztiaten. Orduen ondo dau barrio frankizia hau berezkuratzi ez, Ghost Trick hau berezkuratzi eta honegaz jarraitzi. Bai, hone beha tenzini da mote zeban bat zan, ez? Nire ustez direktian eta itxura hona benetan. Bai, ez da, azkenen aldizan, igual Capcom dabil olako joku oso potentik egiten denbora guztizen, da bere klasiko txubet hor astute geratu dena berezkuratzi, nik uste dut ondo dagoela. Bai, nik uste dut, gainera, azken aldizan badagola sensazin orokor bat horrena, ez? Tripleak guai, baina zerbait berria, bai, zerbait berria, rollo indi hori, batek sorpresa ematen da bena hori, faltako basan bezala, gutxi egongo balit bezala. Zalantzari barik, ez? Adibidez, Ubisoft, ez? Gaur egun bere jokuek ez tozti da pesera kartzen, dara dire oso santxeko nire txat. Baina, oin urte batzu bai ikutzen ban, olako, ez jogatzen izenagaz, ez? Baina olako marka txikizea bat edo, ez dugu zango indiz, Ubisoften ziren. Baina ez, horre Valiant Hearts eta alako Child of Light eta alako joku oso interesgarrizik ataten bizen bertan. Eta faltan bota den da, edo Raymanak adibidez, Rayman azkenak, ja, urte txudek ez, baina oso joku bereziz ziren, eta ja olakoak ez da useitzen Ubisoftek faltan bota den dira. Hori da, bai, guztiz adoz. Capcomek ere gotxuan urrengo jokue beste klasiko bada, kasu honetan hainbat klasiko, Mega Manen Battle Network, hau Game Boy Advance-erako urte ziren JRPG joku izango ziren beste riparik. Honen Legacy Collection bildumie, usteot 6 joku edo 7 edo lago zerbatzen dauzena, apirilen 14 estreneko da, PC-en, PlayStation 4 eta Switch-en. Erosileike bilduma bakarrien edo bizatitzen, orduen, interesa badeko zen igual lehenengo jokuren bat hartzeko edo, hor dago aukera hori. Bai, pixkat Teenage Mutant Turtle, ez, Doktoka Ninjan jokuan roi hortara da bizirtetzen olako pakete batzuk, ez? Bai. Joku retroekin, danak batera, saltzen dutzu pakete baten bezala menuakin eta joku guztietara jolasteko. Ideia niri bikaina pintatzen jat. Ez bada itzakion bat, hau ez da justo kasu hori, antzekoa da, mendekiz hori, bi joku desberdin bildumak. Baina justo Capcom bai badeko zuk dinosune alan dabe, joku, arkade jokuekaz, ez da zuke aldozu bajatu, bera jokue berez, baina gero joku bako txateleze bada. Ez, hori eta oikoa dago. Ni guztat, emulatzaile bat, ez, joku klasikoena bestri parik, orduan. Ez que ikusi Capcom edaukan potentziala, ez, hori, borroka jokuekin eta be. Jo, bai, bentan. Oin gitxi atara deu olako bat, uste bai bibildun batan edo banatuten gozela, Arcade Collection edo lagoa zerra da, Capcom Arcade Collection. Eta hori, Street Fighterrakaz eta honekaz danakaz, ez?
Oin Bai, urte bai. piloa hori segaken ban, eta eske jaztute geratu den man bilduma hori da kristona zan. Zan barrein ez da Mega Driveko eta Bai. Master Systemeko joku uste zirela. Olako emulatzaile nahiko itxuruso baten, rollo, menu esan gela sar bat, gela 80 bat ez, jokuen bildumi egaz, eta Mega Drive ikuste zen da bertan kartutxe sartzen zen da holan. Baina ondo gote zan, Steam Workshopetik modak jartzeko aukerik itzeman. Orduan adibidez hartzen zenun Sonic 2 edo Sonic 3 eta zenun jarri jenti jute zen, edo zelako modak sortzen, ez beste diparik. Igual menu bereziren batera sartzeko aukeri emonda edo pertsonaik gehiago gehitxute. Eta kristona zan, olako emulatzaile bat eukitxe, baina aldi berien modak modu errazien instaletako aukeri egoti, ez? Eta falta moto den da beste batzuk hori itxe, bai. Bai. Osea, nire ustez bizi berritzeko jokusar bat, olako gauzak beti datoz ondo. Azkenean ja ez, bere ziklua komertziala pasatu da, oin emon izen pixkat zure enpresari. Azkenean horrek emototza prestigioa. Gero atara nahi bada bezan remakeek edo danadalako ondo. Baina atara jokusar horren edo nun jolastu leken bertxino hon bat, sarazori parik, eta listo, ja horregaz jenti posido. Gero alko atara beste goza batzuk, baina momentu hori. Oso ondo, ados. Eta klasikoari buruz berroetan, Capcomek berak 40. urte hurrena ospatuko dugu aurten, eta horretarako iragarri dabe Capcom Town deitzen da museo virtual bat, hor webgunia da bila martxan, oineko ez teki zer erakusteko, hau ekainen zabalduko dabe, eta ez da bezehaztu berez zer egongo da, ez jokuren bat egongo da horreli lotute, baina, besteri parek, ez Capcom da zalantzari parik mitiko atako bat, bideojoko munduen, orduen, politzia dalako guzak itxie. Ze Nintendo dalakoak egiz izan astu itxen urte horren eta pena bat zitzen da. Oso bizirik Capcom, ez? Bai. Niri bentset, olako garaitxartxu edukioan, 2000 eta marga garren urte bueltan hortik. Nik uste gaur egun injerbetin dagoela, oso ondo dabil. Postekoa, sorioneku eta aurrera, ez? Aurrera, bai. Beste estudio zapatu duguna da Level 5, honek hainbat joku ezagundeki ez, da justo horrek erakutsi bizan euren Vision 2003 orkezpenien, ez? Lehenengoa izen zen, justo Nintendo Directin ikusi gendun bebai lehenengo biderrez, Professor Laytonen itxulerie da, ezta? Oingoan, The New World of Steam deitzen den joku egaz. Eta bertan erakutsi bina apurret, trailer txubet pertsonaizekaz, apurret estetik erakutsitxe, zeurrekoan ustut animaziozko trailer bat erakutsi bila bakarrik. Bai. Eta besteri barik. Oso gotza hori da. Baina, jenti posi dagoela ustut honegaz, askok gure bien, batezen Nintendo DS-ien ezagunek ziren jokuenen itxulerie. Eta bai apatu dabe, bitxizin jate, engoan pusliek prestetako olako zaitzen presa edo zer dan, olako berezi bate kontrate dabe. Eta nahiko bitxizea, zera japoniarra dire, eta olako J-pop estetikatxu deki, apurrete musikataldi izango ziren moduen, baina pusliek prestetan adituek, ez dakit, nahiko kuriosa jate egiz izan. Jode, ikusi beharko da, ez? Maia mantentzen da, ben? Bai. Osea, azkenien, Laytonena beti zen dire, puzzle nahiko simplik ez, baina aldi berien zailtasun maila nahiko desente bategaz, ez? Batan antzat, publiko guztizeri zuzen dute, baina hori ez da. Pentzen bi horrezu, da gero, aparte, astanak egon dut zuzan, igual, birba zen duen, olako laguntzaren bat edo hori eskatzeko aukerik utzitzen duen. Horren nahiko itxurusak ziren. Osea, geldi ez geratzeko, baina bentsate ez aspertzeko, bai. Hori da. Lako ekilibrio oreka bat. Oso ondo lortute gotezin joku sarratan, orduen ia hori mantetzen da bena mentxe bai. Penie da, edo, batxitxako posgarrez izango da, bakarrik Switcherako esklusiba izango dela, imaginita hot, etorkizunien agartuko dela plataforma gehizautan, baina momentuz holan txitxiko dugu. Urrengo joku erakutsi bina Level 5-ekoak da beste klasikoa, nik inoztutena jolastu, baina DS-eko eta 3DS-eko garaizetan kreston arrakaztik itzen dana. Inazuma 11 futbol jokuen, futbola eta estrategia batzen daben saga honen itxuleria iragarri bien, Victory Road detzen da joku bategaz. Eta westerneko da Switchien, PlayStation 4 eta Androiden. Trailer nahiko luzetxu bat erakutsi bien, jokagarritasun erakustiz, eukiko dazen ezaugarrizek. Eta, ez dago moten holan superpotentia nik ez ez, baina nik uste dute frankizioen zaliek nahiko gozatuko da bela, esaskin finean. Bai, hori da. Sali dendako, ez? Gainera hori dagoela pertsonai pilo bat aurretik eta ikusi denak, eta holako gauzak. Eta ipintzen dozun bezala albistean, ez? Guztira, 4.500 pertsonai.
4.500 Esto no hasta pertsonen krisa, bai. izenak ipintzeko bakarrik da, eske zoramen bada. Suposatze asko, errepikatu izango dizela, ez? Rollo, Super Saia ez dakitz izango nortik, baina olako forma Bai, desberdinek eta izango bai. dizela, ez? Igual a bostaldiz, klonauta. Suposatzeot. 4.500 da, zorakeri xautza. Bai, gero, nik uste joku zarretan behitzet, bakoitzak bere mugimendu berezizeko itxe mazela. Eta hola, noin igual ez da izango holan eta partekatu itxen da bez, animazioak eta holan, baina nire horrepillo harritxuzte behitzet, jokalariko puruna. Ezin dut, bai, nik ezin dute, Ja. buruan ez da, 4.500 ez que ez Bai, hasta que diga. ez dakit nola izango da. Kudeatu, bez, Benetan, hori ez hori da, ezin dut. Bai. Ba, hurrengo jokue beste genero bateko da, Decapolis, hau zebe Txura politxa, por cierto. Oso ona deko honek. Ez dakit igual, gero, bari JRPG bat izen da, ez? Ikerketak eta borrokak nazten dauzena. Igual, aspertu ingozte luzera, baina berez erakutsi dabezen bitrailerrak oso itxurona deki, Hau zutxerako eta PlayStation kontsolatarako helduko da, eta hori, komente dugune, ez? Solako detektibi edo polizi agentzi bateko kidi zara nun krimenak ikertzen zoaz. Eta ondo dauz, emoten dugu hori, ezta? Ikertzeko estilo horretan, zuzoazela, ez? Ideak batzen eta bentsetan, ez? Ez da besterik bari jenti egaz berbain eta aurrera zoazela, holako erakusten den modua dauela nun topodezuz naztarnak elkarragaz lotu ditzen dozuz, dalako gusatxuek. Eta nahiko itxuro eso da, eta grafikoa... Nire gustatzegat pilo bat premisa, ez? Piskat, nola dien, ikertzaile batzuk, eta hiri baten kopia virtual edo klon virtual baten bidez, zela da, konpontzen ditue krimenak, ero, ez, bilatzen ditue krimenak egindabenak, ez, kriminalak. Eta, karo, itxurean ez da, realitate virtualeko programa bat, eta itzen dabe hackeau. Bat-emate hackeatzen da, eta horregaitik, esplikatzen da, bihurtzen diela animali, sartzen dienean mundu hortan. Eta, ez dakit, niri kuriosua bentzatzen gat, ez? Ja, sartzen dutalako rollo furro, ez dakit, hori japonesena, alde batetik, eta baina, ala da bezu negozu serio jolaztez, igual daukazu misterio ikerketa rollo hori dana sartu. Suposatxot, borrokan aldi behortik etorko dala igual, ez? Hori mundu digital hori jakingo dala modern batera, eta hortik etxaizek urtengo dizela, edo alako zer izango dala, suposatxot. Igual, bai. Ez da, niri originala bentzat pila bat, eta honena edo txarrena, biak ikerketan kontua, ez? Ez dakit Eleanuaren ibiltzeko aukera izan zinuan. Bai. Eta, emoten dau, badaukala baitza, hobetzeko asko, ez? Mundu horrek. Azkenian, ikerketa bai da gauza bat zaila dana, ez? Ondo eramatia, ez? Azkenian bestela ditzen dozu, oso bideratuta enbiozu, ero oso irekita lagatzen bozu, asko komplikatzen da. Programazio aldetibe, kiston erronka dalako. Eta bestela oso bideratuta dago, da benetako ikerketa faltzu bat, ez? Zerua eraman itezaitu modu batean. Hori lortzen baldin bada hobetzia, beti hobekuntza txikiak esentzu hortan, asko eskertuko dira, ziur nago. Bai, jarrezeko zurtan, bai, Elan Auren kasu hori izan, ez? Objektuek batu, eta ezin zenun, bai, ezin zenun utz, baina oso bideratuta gotezan da, bai. Beste kutsu bat dugu nialako, ez? Kristonetako saiakera hona zan, gainera, niretzat apartago askotan destakau itxe zeban, baina geratzen da motz, eta nik uste geratzen zala motz, momentu aretan zeuan mugak ez zutalako lagatzen aratago joatia. Ja, horren inguruen, esaten dabe ez da justo ikerketa jokue, edo bentset detektibina, baina Outer Wilds oso ondo dagoela zentsu horretan, ez? Azken izuz aztarnan bile eta puzlik handitzen, baina gero zuk lotu bihar dozuz geuzak, ez? Etxue, tan enge moten orduan, zentsu horretan oso ondo dagoela, ez? Eurera itxeko bidieto petina. Pendiente daukat, eta badaukat. Daukat jokua, euskaratuta dago. Daukagu egemerantzian euskaratzeko, nire da benak geiztia. Eta jode, gogua bai, eskintanok itzegin dozte oso ondo, esan danak spoilerrik ez egiteko, así que bai. Vale, kontutan izango Lander. Horixe da. Urrengo joku epatuko dugune da, klasiko baten bermasterizazioa da Megaton Musashi, ongoan Wired azpitituloaz. Eta hau da, zinezko joku bete, solako metxa robotan borrokak ikusko dugu, betiko zenbaki pilo bategaz, kriston erasokaz da holan. Neko itxura politzeko, nik zarra zagutzen ebala uste dut, baina ez dut oso ondo gogoratzen. Eta hori ez, holako estetika kartun manga bategaz,
iru versus iruko borroka holan arintxuek zure robotagaz, ez? Robota zu sortu, personalizatu da holan. Eta nahiko txura politzeko, ganera, aipatu dabez, beste robot klasiko batzuk sartuko da bezala, adibidez Mazinger Z eta Getter Robo dalakoak erakusten dabez. Orduan, bueno, igual ez dezengo berritzaile edo, baina nahiko txura politzeko holan robotan eta mekan pasalintzat, ez? Bai, oin gainera, ez, From dabiela lanian beste meken joku batekin, ez da bela eukiko zer ikusiri, baina esaten dut, jode, Momentu mundilluan dela, de igual, repente bi joku mekena eta, ez, berriro gainera diela, ez diela lehengo aldiz egiten da benak, azkenian dela bigarren parte bat edo, bueno, esaten dutena jarraikera badala, baina gondala urte asko golako jokurik ikusteke igual Titanfall, ez? Deukan, hor? Ez dakit exactamente Titanfallan exactamente berdina, baina bai. Baina zentzu horretan, bai, ez? Eskenin, Titanfallen lortut egotezan, hori sentipena, ez? Robota jostezela zerutik da hartu nintzen dutxun, da pixuek itxitzen dule, ez? Bai. Osa, hori oso ondo egotezan. Falta motetan da alako bat, izan. Bigarrena, igual, barrilo prohibirko da. Osa, badakigu hemendik denbora batian izango ditugula jokuak. Hori da. Mekenak. Hori da. Hauze helduko da PlayStationen eta Nintendonen gaur egungo kontsolatara ez da, eta baita PC-ra be bai. Bukatzeko, erakutsi bien azkeneko joku da Fantasy Life E, The Girl Who Steals Time. Eta, bueno, hau da, joku lasaitxue ez, etxiek erakitxiena, baliabideek biltxiena, gero bere historitxue ikuko da ikusileike, olako estetika oso txibi kartun, ez, koloretxuegaz. Eta besteri parik, ez da justo geizen deitxu doztena, baina itxura politxedeko besteri parik. Esan behar da honek Level 5-en joku danak, 2023ko iragarritzea osela, ez da datarik zehaztu kasu baten bez. Asko jota esan dabe, uste dut, 2024ko kalertuko da bezala, baina, bueno, hori, dana dizela laster estrenetako. Eta aipatzeko da, ez? Ezken finean ez dut uste oso estudizo handizedanik, eta joku pilloa deki ez, da hemen da biztopera, oza, arretxu izte horrek. Claro, nik jokuak ezagutzen ditxoan batzuk, baina, oza, sagak, baina bera, estudizioan nagoen ezagutzen. Estudizioan nahiko ezagune da, joku... Bai, seguro. Bai. Baina esaten dutena da, nire txatokau, azkenean be bai, igual Nintendora nahiko bideratuta egon da, izan leike, ez dakit. Bai, Leighton eta Inazuma eta honek badakit diela oso betikoak, ez? Egon diela joku gehiago, baina nekizen, estudioan egon ezagutzen, bai. Hori, hone dire adibidez, Yokai Watch eta hone Nino Kuni eta hone karatzaiek dire, ez? Bai, jokuak ezaguna diegia esan. Karo. Bale, azkenengo aurkezpentsu gazpaseko gara, hemen egiz izan, joku asko erakutsi bi esan, baina pare bate aipatzi bakarrik merezi dugu igual ez da. Nakon argitaletxe da, nik hau bai, enabla zagutxo justu. Zagutu bai, entzutez, baina inoizto jarraitxu golantxe, serio. Eta eurek dira adibidez, Robocopen joku barrezen, arduradunek ez, hau ja ikusitxoko dugu aurretik, baina lehenengo biderrez erakutsi dabe gameplays ez, euren aurkezpenien. Eta egiz izan, nahiko itxuro oso amoten dugu, ez? Bentset edo, ni bentset Robocopen joku batetik neban alako itxura honik espero. Da lehenengo pertsenako tiro joku eta hemen be ikerketakaz, oso simplik izango dizela imaginita hot, ez? Baina, bueno, jomirko gara hor ikusten da bidizoan, Detroiteko kaletik doala, drogan bile esango dugu, edo kriminalan bile, eta lehenko ikerketatxu betetzen dugu, hor jentie testigantzak hartzen dalakoak, eta gero ja tiroketia hasten da, nahiko itxura politxegaz, Robocopen betiko pistoli erabilko dugu, pero uzizek eta dalakoak ikusten dire, bala denbora ikusten da ez, bullet time mitikoa denbori geldotzen dalakoak. Orduan, bueno, nahiko atal grafiko politxedekonez, arretirak hartzen dugu, ez? Bai esan behar da, hau dela Teion estudioan jokue, eta honek ziren ezagunek eurreko jokuegaz, dela Terminatorren Resistance, eta honek ez zibe barrein ipaztan zan, ez? Osan olako ikuste zenun da, bueno, zuten normaltxu emongo dugu edo, baina gero saliri asko guzteakien, orduen Robocope honegaz, gogotxu dauz, ez? Ez dakit. Nik ikusen agan bideoa eta pixkat... Hotz. Bai, biztara bai, karo, eski Robocop da izena bezala, ez? Geratu da pixkat sarra dana. Gaizki sarkitu da honetzat danak, kontzeptua berak. Gertatzen dana da,
zuk esaten dozuna. Gero azteza, jostagarritasuna oso ona baldin badauka, toke berezitxo batzuk zaintzen ditu detaiak, eta igual komunitatea dago posposik, hori Claro. ez dut kentzen. Baina hori, ez? Oin dala gutxi izan irten Robocopmen pelikula bat. Bai, remake edo reboot edo enbien oin Baina urte eske batzuk. hori da, Bai. eske da absurdoa da. Gaur egun ezin da duki ikistan exitua, eta en cambio, 80. Hamarkadakoa izan zen, pelotazo bat increíblea. Ez dakit, netzada kontzeptua gaitxik. Baina, karo, eta niri atzera botatzen daztana da hori. Baina egia da, zuk izan dozuna, atal grafikoa oso ona dauka, gainera nola robot bat bezala mugitu bihar dan, ez? Ez da, tanke kontrolorrekaz edo moten dugu, ez? Oso Eta geldo, hola ikusten da, bai, oso dana izango esan bezala gimbal batekin pistolia danak geldi, Hori da. ez dago vibraziorik, eta igual esan dut, eske hola efektua obia da. Eta igual errezago da programatzeko, así que... Suposatxo bai, ez? Bai, itxura hori, betxet, Ondo. Robocop zaren txate erakargarrize, eta hau irailerako prest egongo dela esan dabe, PC-erako, PlayStation 5 kontrolarako, eta Xbox Seriesetarako be bai. Gero erakutsi bien azkenengo joku ez, urrengo lan interesgarri bakarra da, justo beste, film eta liburu gehiago, batzutan oinarritutako pertsonai batena, aspaltzik ezagutzen dugu joku, baina ez tozku askori irakartzen da, normala da, gabiz, eraztunen jauneko Gollumeri buruz, hau izango da urrengo jokuko protagonistia. Eta erakutsi dabe, apurute historizen trailerra, eta, eske, ez esango dugu niri buruz. Berez, ez teko lan superitxura eskasa ez zer, baina eske ez totxu erakartzen, ez? Justo... Nik ez daten ulertzen da, historian nundi nora etarako da ben. Osa, zein dan, historian zentzua, zaitik. Tara invent bat izan bia da, ez? Claro. Zato, trailerrian ikusten dana da, Gollum, eta ez nago ziur, baina elfuekin eta hola, aliantzaren bat egiten, eta... Badauka, zuk esan dozuna, estetika ero apartado grafiko hori ez da guzti izartu pelikulatik, badauka antz buskat, baina ikusten da eren lizentzia behartu dituela, ez dakidan gehiago urruntzeko eskubidea pagatzetik, ero nahi zebelako zerbait berria proposatzea, baina eske gero, bai nazgulak eta antza dauke, berak be, osea, antza handia dauka, gertatzen dena, igual hilea pizka diferente dauka, ez dakit gaztiagoa dalako, ero, ez que ez dakit oso ondo zein dan planteamentua jolastu arte, oso zaila da, batez ere, elfuekin harreman hori eta, ez dakit, nil loria segitzen dutela, trailerraken bastante galduta, horoko ziren, zein dan zein, eta hola, a ver, igual dan ez emoten la dau, asmatute igual, eta ez da gertzen igual, baina igual ondo sartzen da kanonian. Esaten dute, azkenian nola Gollum bera oso sarra izan behar da, oso, bastante sarra. Ose, azkenian ez da jobita, ez da aurreko, ikusi baldin badozue Amazon Primeko, boteraren erastunak, bada horra gertzen dien proto-hobbit, peloso, ero peludo horretariko bada, ietxu bat da, ez? Uste dut. Bentsate hola planteatzen zen. Eta, bueno, a ber, se kontatzen da. Ni erakartzen hau probatzeko. Baina, benetan, karo, ez dakite gustako jaten edo ez, zuk esan duzuna, oso arraroa da. Bai. Osea, probeko neban, baina eurotik joku asko dauz harinau probeko detesunak orduan. Bastiri, barik horratxin gelatuko da, ez? Gero irakurtzen bauten interesgarri dela edo ez, ikusko da. Baina, bai bada egize garapenien arazotxuk az da bizela igual. Zeran esplote edo ez dakizelako, ez dakit, jenti irakartzeko edo bidien bile. Orduan, ez dakit, ondo bada bizen, joku eskaz hortuko da, idari bez. Ja, bere, suerte dauken, ez dakit. Nik igual, oin justo, boteraren erastunak ikusita gero, jai pixkatekin eta gogo pixkate maten doztu horregaitik, Ja. Baina... Hau bitxo, justo momentu ukida berre, hori egizea, telesa llegaz, baina ez da aprobetxu. Edo zin izen dabe aprobetxu. Ja. Bai, eta gainera geratuko da temporaden artean, ez? Noiz irtetzeko da, Lander, izan dozu? Hau da, 2023-ako, esteko argitaratzea data zehatzik ustea? Igual bigarren denboraldiakin batera erotaratzen baldin badabe. Zuk uste urteroko aizengo dala telesaia? Ez dakitze ja paiztatu badagoen edo ez, baina nahiko potentzialez, igual, temporatxu. Ez dakit, egia da, lehen izatezala urteroko, oza, ikusi, Game of Thrones bada potentia, ez? Eta urtero irtetzezan. Egia da, zuk esaten duzun bezala, azken aldiko potentiak, igual gehiago itxentzen da biztela. Ola baldin bada, fail, eta bestela, igual ondo planteatuta. Hori ze da. Bale, nahi baduzun urrengo albiztera paseko gara ja aurkezpenak alboratute.
Bai. Bueno, nik egia esan, joko honi buruz ezer gutxi dakit, baina pentsatzen dut, izango dela Hyper Light Drifterren oinordekoa, Horixe da. oker ez baldin banago. Eta, bueno, bada joku bat, zuk zuzeneko batzuk egin izan dituzuna, Lander. Horako gameplay batzuk bentzak badauzkazu. Bai, euskerazko Eta bertsinagaz, horixe da. hori da. Eta joku bat nire ustez oso ondo zainduta grafikoki, ez? Eta bentsat beti erakarri izan da bena. Egia esan, ez probatu, baina beti erakarri izan da bena. Orduan, ia urtebete, ez? Pasabiar izan da, matxinen lan berriari buruz ezer entzun ez duguna, eta pasabiar izan da urtebete entzun arte, eta hau izango esan, Hyperlight Breaker, ez? Lengo esan Drifter, hau da Breaker. Ematen dago garapenak aurrera jarretzen da bela, eta ja lehen gameplaya ero jokagarritasun trailera ikusi dugu garatzaileen partetik. Daukezue albistean bertan gamerauntziaren webean ikusteko aukera, bai? Eta, bueno, ikusiko duzuen bezala, atal estetikoa brutala da berriz. Nik uste dut, lehengoa baino hobia, egia da pixka aldatzen dala, ez da? Claro, Irude hori da. rollo, bai, esan zuk, hobeto. Hori, azkenien, bidimentsioko joku esan Eurokoa Drifter, eta bengoan, total aldatzen da, irudimentziotara, grafiko oso politzeka, segiz esan. Bai, bada egize hori, abitzen da ben, kolorien paleta hori, ja, joku askotxetan ikusi dugu, azken aldizen. Bai, alan da ondo sartzen da, ez? Ez que ona da. Bai, modan dago eta ondo funtzionatzen dago. Bai. Eta gainera nire ustez estiloarekin oso ondo dator. Osea, irudiaren estiloarekin. Eta gero esan behar notzona, karo, irudera pasatzen die, baina ikusi nabanik behin, Hyperlight Drift buruz, nola egite zen jokua, eta egia esan, modelatzeko animazioak, egite zituen modeluak iruden, hau da, itxesotzen eskeleto guztia pertsona batena, eta gero mugimendu horrek nola izango ziren replikatzen zen iruden, eta irudi horiek pasatzen zituen bidera. Naturalago bezala geratzeko. Bai, eta esan brutala esan. Osea, ideia, ez? Itxesoen dana iruden, gero bihurtzeko bide. Egize da, originalan hori animazioak eta oso bereziz izela. Ez toga gino hori izan ikuitzu. Bueno, ni pentsatzen dut horrek zerikusi handiokiko da bela. Zer esan handia. Baina bai, oso gauza bereziak egiten ditu, eta ikusten dana da hori, indie enpresa, bueno, lehen esaten ginoan indie enpresa buruz, ez? Olako gauza berezia, gauza inovatzaileak eta hola pixka eta apurtzaileak, olako ideekin egiten diela, ez? Gero ez dakit, jokuan noraino joango dan, zer ekarriko eskun berria, beti eukitzen dabe, ez? Arazua ero arriskua, olako frankiziek, lehenguak exito pixkatu eukitzen baldin bada, bigarrenari rollo kontinuista bat sartzea, jarraitzaile bat. Kasu honetan hori, ez da hola. Hori da, ematen dago apurtzen da bela asko. Bai, eske azken finean, igual asko esango dugu Hyperlight Drifter bi da lau, baina ez da bi, ez? Unibertsio marrinen girotutineko da duen beste joku da. Orduen, eurrekoan, Zelda edo, Zelda kutsu hori ikutzen manaia total albodatu dabe, eta bengoan gauz, roguelike estiloko, ez da, hirugarren pertsonako akzinezko joku baten, ez? Mundu ireki infinitu egapatzen dabez garatzaileek, zure ekipamendu prestetako aukera piloa, ez? Personai desberdinekaz, batzuk espatakaz, batzuk pistolakaz, ez? Magiak ikusten dira talderrien, adibidez, olako bloke bat, inboketan agertzen da baten bat. Eta orduen, joku totalmente desberdin izango da, aurrekoa, edo, lehengoan aldien. Baina etxero nadeko, nire metxete, detxu duzte, negozio detxu duzte, da, ia esarmoz. Bai, benetan baiet. Eta hori, bueno, berriro gogoratzea, ez? Daukozuela Hyperlight Drifter, pixkat goguak eta kentzen joateko, edo hartzen joateko, segun momentua, euskeraz daukazuela gamerantzian bebai instrukzioekin, ez da? Hori da. Bale, nahi baduzuen, urrengo albistetxuek tita batien engo duguz, bai? Lehenengoa da Wargroove, oin urte batzuk Chucklefish-ek baztreneban estrategia jokuen jarraipenan iragarpena, ez? Wargroove 2 iragarri dabe, Robotality Studios batera. Eta aztreneko da Nintendo Switch kontsolan eta ordenagailuetan, ez? Ez baduzun ezagutzen, da hori txandakako estrategia taktikoa, Advance Wars edo Final Fantasy Tactics, Fire Emblem. Gezin bat Advance Warsen antzadeko egizizan, bai, ez da estetika orokorra eta
olako kartun ejerzitoak armadak, ez, borrokakaz, baina egitze da saldunekaz dela, ejerzito modernoakaz barik, olako estetika, erdiareko estetikideko. Kasu honetan, horrela sarratzen dabe bigarren jokuen, baina ikusi dugunegatik piratan girotxideko apurtxuek izau, ez? Egize da, piratan girotxe datorrela faksinio barri baten aldetik, orduan igual beste faksinioak egongo dizenak, beste ejerzitoak, beste, ez, itxura bat edukiko dabe, orduan hori ikusteko dago, ez? Baina, bueno, Fantasia medieval azkenean, ez? Erdiareko fantasia rollo hori, eta Advance Wars, esango zinuan, gehiago. Bai, nik uste baiet. Lehenengora ibili nintzen, Game Passien dau. Eta, bueno, uste eta parte badegotela bai estimen, jako bandel batetik edo. Baina hori oso ondo dauz, honek jokuek, besteri pari da txandakako estrategia, zure ejerzitak kudeatzen duzu, baina zigon eroiek igual dalako usatxuek ez, baina borrokatan, olako pixel dart oso koloretxu eta ondo animenikoa dau, orduan, merezi dabe, ja estetik egitzen badotxun, premisa honek erakartzen badotxun, merezi dio probetit. Txukun, bai, estetikamente benetan da polita. Eta, oiz ez dabe ustot, ez dabela esan argitaratxe datarik, alanda bena ikobratutu dauela ikusileike. Eta, aipatzeko lan, editorioko deu, nahiko editoria aurreratu aipatu dabe, ez bakarrik borrokalekuek sortzeko, baizik eta gero kanpaina osoak sortu leik, ez? Izketaldizekaz, da estenak eta lan sortute. Eta gero horre partekatzeko aukeri ongo dela aipatu dabe. Hor komunitatean aldetik, Bai. Kiston bizitza moleike. Hori da. Da oso ondo hori, betxe guztetan badatxun, horteko zu bizitze betirako jokunetan. Oso ondo horretan. Eurrengo dugu, Ghostwire Tokyo, dala pasadan urtien Bethesdak eta Tango Gameworksek, ongitzi Hi-Fi Rush kaleratu da benonek, estrene bien jokue, ez? Hainbat, PlayStation hainbat zuzenekotan agertu zen, nahiko bombo monjakon. Alanda bez, horitzarrez, esan izen oso arrakastatxu, balorazioak eta esaten dabe nahiko ondo dagoela, baina espan lortu ez, horren beste saltxie. Sorionez ez da Willy joku hau, iragarri dabe Xboxerako bertsio gongo dela, zelan ez, Bethesdan da, Xboxen da gaur egun, eta, kontsolatarako bertsio hau atako dabe apiriak 12 zen. Eta horregaz batera, iragarri dabe Spider's Thread, detzen dan, espantzinoa ez, doako eduki gehiagarrize, nahiko itxuratxuko nire gona, apurutan eta egitxuko dugu ez. Kokaleku barrizek, armak, misioak, magisek ez, apurutan eta ikusko dugu hemen. Eta bentsetera gutxea ben trailerra nahiko itxuruzoa da, nire jokuek deitxu itxeste. Gero osatzen dabe oso repik korra dela, mundu irekiko, Ubisoften betiko neke elementu egaz ez, esango dugu apuruet. Biltzeko guzapilloa, misiotxu, nahiko repik akortxuek. Baina ez dakitz, berak premisek nahiko erakartzen doztelez, probe nahiko nek, Oin Game Passien esteneko dabe bai, Xbox eta altxigaz batera Game Pass bidez jolastu balko da. Orduen bertatik porrotako aukeri gongo da besteri parik. Bai epatu da bena da, interesgarri dana da, saugarritan eta aparte, roguelike modalitatea gehitxuko dabela, olako siga batzuk esploratu biorko duguz, 150 gela aipatzen dabez, guztire 30 maila eukiko duz, baina 150 gela honen artien, kombinazio desberdinik egongo dire, ez? Eta horrek egongo da, arma barrezek lortzeko desblokietzeko aukeri eta alako guzatxuek. Orduen, doako espantzio ezeteko nahiko potentie eta eskertzeko, betxe joku eia izteko eta barrizteko oso ondo. Joder, ez dakit oso berezia. Bai, ez? Ez da kontrolatzen, ez da ezagutzen jokua, da... Hori zuk pentsetako da, hasik iran aurkeztu binen emoteman bilorrezko joku izango zala, baina da lehen pertsonako akzinozko joku, ez? Hor ikusten da, kazaniegaz, edo arkuegaz, borrokan, gero lako... Gero magia erroio. Bai, talismanak, magiakaz, eta lako gauzatxuek ez. Baina, azke, berez, girotxi bai badan eko beldurrezkoa, ez ikusten dugu horrelako monstruak, japoniarrekoak ez, eta nahiko txukune da, grafikoki potentie da. Eta die misio individualak bezala? Da mundu irekize, da gero misinotxuek hartzen zoaz, bigarren mailako misinioak aloko guzak, ez? Askok, irakurtena nahikotan da hori, dala AAA bat, ez? Baina gero benetan abikoitza izango esana edo, ez? Maia aldetik igual, ez dala heltzen benetan maia horretara. Baina ez dakitz, nahiko txura politxe deko lez, aukera bat egun birko jako. Osondo. Bai. Urrengo jokue atxo zaguten eban, eta atxo bertan estrenezan Early Accessen Steam bidez. Mortal Sin deitzen da beste roguelike bat, kasualidadez. Baina oso estetika berezizegaz, hau lehen pertsonan,
erdiaroko fantasia girotxiegaz, ez? Eta oso itxura politzeko. Estetika eta osea, ez dakit gameplaya armak mobitzeko modua oso arraroa dana, ez? Bai, niri gogoratuzte Ultra Kill joku ez da itzagotzen mazun damien. Eta, olako beste indi bat lehen pertsonan, roguelike elementuren bat edo beste badeko, baina... bai, justo bai, esan txuribeltzian eta... Ez, baina da olako, estetika aldetin antzen nahiko duko, batez be, kolpi jote zuzenin da zelan impactu hori, denpori apurretik ditzeko, oso antzeko da. Eta nahiko ondo da, beste shooter modukoa da, ez da Mortal Zinen beretan ez teko antzik, baina, bueno, honegaz. Eta hori, honez ikusten trailerrak eta oso itxura politzeko. Nigo gorarazten hau, asko, lengo shooterrak, Blood eta Heretics eta hola. Bai. Laro itamargarren amarkadoko horrek. Bai. Rollo hori, pixka bai, ez dakit, baina zea erraruen jaten. Badauka, bildurrezko kutsu bat, ez? Holako rollo, ez dakit nola ditzu, siniestro bat, bastante potentia. Bai, egiz izan, estetiki oso gatsa da amena saltzeko. Ikusi mirra baiela, bai. Olako, ez? Bi koloregaz batez be, gorrezegaz da, urdinegaz, sortute dauen mundu ikusten da, eta, olako modelo oso simpli pertsona izentzat. Baina oso txura politzeko usto pertsona bakarrak eni daula ganera. Eta hori ze, estrena da early accessen sarbide goiztiarren Steam bidez, eta esan dugu garatzaiek itxinez 6 hilabete iraungo da bezala early access honek. Orduan, nahiko merketxu da guztiot, enez gogoratzen noin zemak balizio zen, salto baten ikusilik, Osa, premisa honek 15 euro balizio ez, orduan, nahiko interesgarzen moten dugu, valorazio positiboa dekos momentuz, atxo estrena horren ja agenti bilda probetan Steamenez, eta kritika honak emontxos, orduan, beste aukera etxu politzet. Oso berezia da, bai. Alba dozue begiratu. Hori da. Eta, arreta, nahiko boom eukidagoen beste joku da, oin urterdi inguru iragarri bilen, baina oin hartin ez dugu apenas ezer ikusi. Atlas Fallen deitzen da joku hau, da Focus Entertainmentena, dizela The Shorts edo Lords of the Fallen bezalako jokuen garatzaiek. Eta nahiko txura politxek izan, igual gero ez da zertan geratzen, ez? Baina da olako aksinozko RPG aventura bat, Mario Fantasira pasetan gara, ez? Mugikortasun askogaz, ez? Gure protagonistideko lako arma bat itxura aldatzen doana, edo hainbat, direztak, nau seguru, baina itxura aldatzeko aukera hori behin da barrera epatu dabe. Magisekaz, apurruete kokalekuek eraldatzeko aukeriegaz. Eta ez dakitzen, niri gogatuz este piloa Darksiders, sagi ikartzeste burua. Eta ez dakit, itxura politzen jate, olako estudizo, jazta txikiz izango dugu, baina erdi ez ezaguna izateko, itxura politze deko lapentxetot bai. Oso potentia baten dago, desde luego. Osea, gameplay trailer bada, ez? Principios. Eta, jode, hori dagoen guztia hola baldin bada jokuan, benetan potentia. Eta gero, hori, haber zer nadoian geixau, ez? Ze hori ikusten die borroka batzuk, izan zekien perfectamente Elden Ring edo Forspoken, ez? Ez kistak igu. Hori da. Bai, Forspoken beta beste batek izan, bururek hartzen da baina ikusitxe, ez? Bat ez mugikortasun atletik eta holan. Baina, ematen dago kutsu gehiago joku txino korean nuen roi hori, ez? Izen leke, bai. Ez kistakit, da holako roi bat, ikusitxaia irudiak eta hola, suelto. Igual gero ez dauka zer ikusirik. Izen leke, baina askotan joku horrek aspazten da, ez? Txinatarrakaz edo korearrakaz. Ez dakizulen noiz benetan amaitxuko bai dizen, noiz urtengo dizen, baina ez da kasu Atlas Fallen egaz, ze Atlas Fallen hau, lehengo biderrez ikusi dugu mobitzen, baina maiatzak 13 esternetan da, oza, biletan, eta hoize, suposatxot laster marketing aldetik bombardaketik hasiko dela, topera hasiko dizela trailerrak eta kusatxok erakusten, orduen ia horre ikusko dugu benetan itxurona dekon edo ez, ezta? Bai, principios hori, ez? PC eta PlayStation Box, eta Xbox Series, Xbox Series, hori ze da. Generazio berrikoa da, esango dugu. Hori da, azkenengo joku golan potentiek, ja hasi dire ez, bakarrik egungo generazio honetan sartzen, izen da ordu ebe, bai? Ja, 2 urte dara guz PlayStation Postagaz da Xbox Series ekaz, orduen ja ordu eda honetarako ebe, bai? Eta bai, ja ikuske dugu benetan merezi da ben edo ez. A ber, oso ondo. Eta bueno, ja albiztik izan amatxuten, nahi baduzun analizi reportajera pasetan gara. Fenomeno, aurrera.
Analisia. Urtebete pase da, ja, horren beste komente dugun gaio hau estren esanetik, merkaturatu esanetik. Steam Deckak ja urtebete bete deu, otxaiako 25 izan zen. Eta, bueno, urte hurren honetan, hainbat gauza ospatu deuz. Untxe, justo saioa grabetan hasi aurretik, Valvek iragarri deu deskontu potente bat egongo dela. Untxe momentuen Steam Deckek merkiena berez 420 euro balizio da bezena 377 eurotan dau. Steam Deckan jolastu lehik esen jokuen berapenak hasi dire, salmenta berezi batek hasi dire. Orduan badauz hor gauzatxuek, ez? Eta horren inguruen komentena izan dugu, apur betesiak gure espero gendune bete badaben gaiu honek, eskuko ordenagailu honek, beste zer gizau eskatuko gentzon, hemen bai Damienek eta bai nik bizok dekogu etxien, orduen nik uste egur nahikoa mondo etxagule azken urte erdi honetan. Eta ez dakit Damien, zuk jolasten badozun gaur egun Steam Deckan, jarretzen badozun erabiltzen, zelan dagoen zure etxien? Nik ez dut asko erabiltzen, baina etxian ez dutelako askola jolasten olako jokutan da. Egia da, kanpora ematen dutenean, azte bukareak askotan tokatzea kanpoan egotia, eta hortarako oso ondo etortze jatera, ez? Lehen egoan mugatuta, edo eraman behar negoan portatil bat, eta, bueno, nik ez dut eukitzen portatil potenterik, ez? Azkenean lanerako erabiltzen dituzun hortaikoak, eta jolastu da zinuan oso mugatuta zen den jokutan, jolastu da zinuan oso joku konkretutara, eta gainera eraman behar zinuan armatoste guztia, kargadorakin, azkenean okupatzen da lapillo bat, ez? Steam Deckakin daukazu, mobilan kargadoria eta holako bere zorrotxua, eramaten dozu motxila txiki bat nahi dozun lekutara, eta oso erosua da, ez? Eta daukazu bertan, aukera jolasteko triplea berri honetara. Osea, eta hori gozada da, ez? Soia lasaitasun batekin. Gero... Zuk esango zen duen, hardware aldetik, espero gendune bete da bela, edo orte erdizkera dela, bai? Ez. Nik uste, jode, 400 eurotan erosen gino, bueno, ez? Ni bentsat, tasube bai, ez? Dago zure italaukoa. 400 da gutxi eurotan, erosten dozu. Gainera erosi ginoan garaian, sala txipen krisi guztia, eta hori bukatzen zebiela, baina orduan zan. Osea, esatu dut, garaitxarrenean, 400 da 10 eurotan, etzingan erosten, tarjeta grafika bat bez. Ia, mugitzen dutzuna olako jokuak. Hain optimizatuta dago, egia da gero laguntzen da bela, ez? Pantalla txikiagoa da, kalitatea bajatzen dozu puskat, baina, joder, daukuzu aukera ibiltzeko, praktikamente, orain arte egiten den gauza guztietan. Benetan bete dau, nik uste dut, pasatu indala. Espero ginoena, baina gehiago izan dala. Bai. Ez? Nik beritzi barri edekot, Bai, nik eneban espero hainbeste ematia. Osa, esatena, bueno, ja, moiduko dago hemengo ia dana, ez? Elden Ring esatezea moiduko zebala, eta esatena, bueno, hori izango da, onaino iritsi ga, hori erosi dozu, perfecto, baina mendik aurrera ertetzen dana, jazta, agur. Eta, ke ba? Sorpresa. Ni bakarrik joku bat ikusi otolan ez dena izen gai mobitzeko, justo ontsi jolazen da bilen Returnal, gizena hori, PlayStation 5 esklusiboa dela, CPU entzako oso potenti da, olako partikula pila dekoz, ingo oniri buruz berda, baina, bueno, oso joku potentia berez. Eta horren Steam Deck azta gai hau mobitzeko. Baina, adibidez, The Last of Usen remake, ez trenetan da lametik bihaztera. Hori PlayStation 5 esklusiboa da, printzipioz, horre egon aurrekoan ez, gainberatxako Telegram taldien paseaztapenari buruz berretan, eta nahi oso potenti dire, baina printzipioz Steam Decka mobitzeko gai izango da, edo verified kategori horiko dugu. Orduen, ja puntu horretara aldute, ez que ez duzu bihar beste zebez benetan. Egize da, bai, zuk izan duzune, ez? Pantalla txikizega, 8 pera, askotan 30 FPS-etara, grafikoa bajuen jarritze, baina eske nik ez da falta modu beste zer. Gero bestela badare, ez? Eolako eskuko kontsolak harinagoak, txikiagoak, potentzia gehiagokin, mobitzen dabena joku honek, baina ze bali dabe, 6-7 aldiz gehiago, hori dana ematen baldin badutzu, Bai. Eta... Badare beste batzuk, tartekoak, baina ez da ematen esan duten guztia. Osa, badare 1000 eta piko euroko batzuk, baina beste batzuk, garestiagoak badare, ematen dutzenak hori dana, bai. Baina, karo, eske gare berbetan, dala gauza bat, ez da bena hainbeste, ez da nahin garestia, proportzioan.
Eta lan dabe, askotan ez da be hobeto mobitzena, honek Aianeo eta honek danak, osea, bai, alda bai, balizio 1.000 delakoak, eta... Horregaitik esaten dut, bai ikusi dut nik batean bat, hori, salvajada balioso bana, 2.000 eurotik gora ero, holako adibideren bat, eta azkenean ia, ez dakit, puntutaraino inork erosten da ben, komerzializatzen dan ze zentzutan, ez? Igual gutxi batzuk erosia izango da, baina azkenean existitzen da, igual bai, baina da esatia bezala, zuzabiz gama normal bateko kotxei buruz hitz egiten, eta esatuz, jode, eski kotxe hau da la hostia. Ez, kristona da, espero baino gehiago ematen dau. Eta esatia batek, Lamborghini batek gehiago. Bai, vale. Ja. Baina ez jabiz horri buruz benetan. Eta gane horren lotute bai, dau beste kontu edala, eguneraketana edo bekuntzana, ez? Bai, Igual, bai. Steam Deckan, ja, Valvekoak sobran erakutsi dabe, eta nik uste beteten jarraitzuko dabela, bera gailu hobetxe jarraitzen dabe, eguneraketa pilo ataten da, ez? Aztakeri bat da, ezaugarri mordoa gehitzen dutxezena. Oin gitxiatara dabe eguneraketa nahiko handi bet, jasan dabe urrengoa bidien dauela gauza interesgarritxu bategaz. Horren ikuste dut justo Aianeo eta olakoak, ez? Dizela PC txinatarrak azkenien. Bai. Ez dakit, atzule hor da jo 2.000 euro, baina gero ez txule zerra seguretan, ez? Inoztezu kinko, igual, eguneraketa bat edo bilduko dire, eta gero astu ingo dire eta urrengo atarako dabe. Zone ganera, eske urtero edo urter diro, ja gaiu barrezatzen dabe, da aurreko astu itxen dabe. Asko mimatzen da, Steam Decka horren aldean, gero hori, zuk esan dozuna. Daukuzu aparato bat, komunitate oso handia. Ba, jode, ia behar dozunerako zerbait asmatu dabe, pantomatek asmatu dago. Ordan, oso, netzate kristona da. Eta gainera hori, ordenagailu bezala be, erabili zenke. Esatu, lanerako, entxufatzen dozu, daukazu, jode. Kristona, bai, zentzu horretan... Bai. Zuke telebistan ibiltzen dozu? Oin gizien bat telebistan konetetara beltxot, espadan, etxien telebista irabili gura bela eta hor bai hartzeot, bestela normalin koneteta dekot, ize beti. Eukitzen dozu dok bat konektatuta telebistara, eta nahi dozunean, dokian ipingi, eta manduakin, ez? Bluetooth manduakin. Hori, manduak aso ondo da ganera, momentuz. Gente irakurtxat, ez? Arasokaz bidala igual Bluetooth aldetik ez talako seinali ondo beltzen eta holan. Baina nik zero arazo, zentsu horretan. Xboxeko mandogaz perfecto doa, 8-biton Pro bizegaz, dala holako Super Nintendoko mandoan itxuridekona, horregaz perfecto doa. Eta ez esan erotzun, bai, bukatu. Gero, eurekoan probena lehenengo biderez, deko tortik PlayStation 2ko mando zar bat, eta beretan zelan disfruten eban, entxufeu, kabletik, zebestela zindako netu, baina ja behin horien Bluetooth bidez doa, eta ikurdanak eta PlayStationkoak agertzie, bera mandoa ondo identifiketi eskori da. Hori da geixak gustatzen gatzena, konsola. Zora garrize da hori, mando pilo batentzako euskarri ofiziala eukitzie, ez? Eta bere ikurrekaz eta da, pasada da. Bai, hori da, ez da bena gantzate visualizatu da, zuke baldin basabiz teklatuakin jokatzen, ez? Ba, igual agertzen die, esaten dut zuen, sakatu agertuko da baina azten masa manduakin jolasten agertuko da, ba, igual X edo A, ez? Xboxekoakin baldin basabiz, ero triangulua PlayStation-koneko, Playkoakin, eta hori, adotatzen dela momentuan sabizenera, ez? Eta hori da, bai. Hori da, igual ez joku danatan, baina interfazien behintzet, hortxe, bai. Askotan, bai. Eta sistema be bai dauka, ez? Hori da, sistemik berak bai etzen du, eta ikurdanak perfecto aldatzen duz. Adibidez, bitxizin jaten, epatute, The Last of Usen azkenengo trailerrien, erakusten da bezolako aukeraketa, eta bat da justo mandoana, eta PlayStationeko kanal ofizialien agartzen dire Xboxeko, Switcheko mandoak ikurrek erakusten zela aldatzen dizen, da, bitxizin jaten zentzu horretan. Eko kuriosa. Bai. Nik uste, dala, ez da git, puntazo badar. Gondana zain ikusten merezi zeban edo ez, nik uste sobran erakutsi dabela, komunitate guztia dago oso posik, nik uste dut, ez? Bai, nik uste dut. Gainera irten da, bentsat, Redditen eta ikusten dana gaitik, fanpilloa dauka, ez da git, benetan aserta behin dago. Bai. Estimatxinak kalin zeban bezala, honek aserta behin dago. Hori da. Nik uste hori ez da, badakizenak benetan zer izen dan Steam Decka, argi ukidabenak, posik hartu dugu. Igual jentiek baspero bana kontsola bat izeti eta dana perfecto biltzea zikeratik, eta hor bai, onartu enbider da dekak beraz arazoak aldauzela eukin, askotan jokuet ondo doa eta eguneraketa bategaz apurtu bitzen da, eta horre bila ziberzara ez, zelan konpondu, normalien aldozu konpondu, baina zu pilatu enbider dozu ez. Bai, da pixkat saltzeru entzat, baina, bueno, azkenean, dago zenbat teknologia berri, ero, ez, dabiz implementatzen momentu honetan.
Dabiz, sortu dabe sistema operatibo bat, ez? Adaptatu dabe GNU Linux batetik, distribuzio batetik, gero aldi berean, ez? Softwareekin batera hardware berria montatu dabe, incluso ergonomikoki probatu bari zegoan, ez? Bueno, kanpoan esaten dute jendiakin, dana da berria, orduan, Hori da, esperimentu handi bada, bai, hori da. gauzak adaptatu behar die, dabize biblioteka guztia, ez? Liburutegi guztia jokuena verifikatzen, aldatzen, moldatzen, joder, bai, dana da kristonetako lanketa politxa, baina, hori, niri pentsatzegat, zuk esaten duzuna, erosuena da, erosuena ez da hori. Ni baldin baduzu golako antzeko gauza bat erosua, seguramente erosuena Switcha izango da. Switche, ez da bai. Baina, bueno, segun zen nahi duzun. Eta hori, ez da, aipatu dugune, bai, eguneraketana. Jo, untxe bertan atala be, kernela eguneratu dabe, horregaz driver, oza, grafikoan driverrak be eguneratu dabez. Nik ez dut askorik igerri, baina jenti badino joku batzutan, rendimendu gobi edekiela eta holan. Ia esan dabe urrengo egunerakete zein izango dan, hyperthreadingeri lotute egongo da, orduan horbe beste hobekuntza batzuk ikusko guza rendimenduen. Osa, ja, hasta geri bat dela berez gaiu, eta lan dabe, jarraitzuzen da bela hobetzen, osa, niri horretan. Eta gero zeuan garatzaile bat, Crio... Bai, Crio Utilities, Crio, ez dakiz zer zaba. Bai, Crio 33, ez? Crio Byte 33 da. Tipo honek, azkenean lehen, esaten den bezala landerrek, ezin bidaiela gauza asko bilatu eta eskusin, eta baseren tutorial batzuk adibidez, polikiago hiltzezin jokutan, eretzebenak aprobetsatzen grafikoki dana, adibidez grafikari memoria gehiago emateko, eta interkambioko memoria hunditzeko lasaiago joateko edo txikitzeko, ez dakit, kasu honetan zein zen kontua, baina esan, olako aldaketatxo batzuk egitea sistemako esarpenetan, jokuari emateko gaitasun gehiago grafikoki mobitzeko. Eta, karo, tipo honekin da bena izan da, mod bitartez, ero, bai, olako utilidade aplikazio batzun bitartez, sortu garapen hau, eta Steamek erosin dotza. Ez dakit erosin daben, o kontratatin daben, ez dakit zela izan dan. Badakitzi berroen biela beragaz, baina ez dut entzun. Nik entzun dut, tipo, igual entzun dut erosin bia sotzela, ez dakit. Baina, bai, entzun dut... Osa, justo, azkenengo eguneraketa hau, osa, justo tipo honek etxen ban aldaketa bat lotute hau, orduan igual bai komente da horrekaz edo. Bai, egon dire, osa, irakurri neban justo artikulo txubetzala hori, ez da? Crio honek etxin bazen aldaketa zirela buruet, fuerza burruta, ez? Aldatu pla, lo bestia, da, listo. Eta horrek beste bide bat bilatzen biela gozagarrinek implementetako. Orduan, bueno, suposatxot, ekarlan emate egongo zala, eta jarratxuko biela, azken finean. Bai. Baina, bueno, igual amaitzeko apurbet, reportaje etxu negaz, ez? Etorkizunera begire, zer petxetan daben, edo zerrein nahi daben errepaseti ondo, osan, zelan ez, hainbat biderrez galdetutxie Valveri, ia Steam Deck bi bat, edo Pro bat egongo badan, eta hurek be argi eta garbi izan dabe, ez? Etorkizun urbikin ez dala gongo gaiu guztiz berri bat, baina bai badekizlako batzuk, hobotu nahi da zenak, ez? Igual beste modelo bategaz edo, purka-purka hobetzen jutekoak, ez? Batez be, aipatzen dabe, baterize, eta ni horregaz ados nahu, ez? Baterize bai merezi du igual beste hobekuntzaren bat, edo retoketxu betor. Ze hori, joku potentienak askotan, eske ordu tardiko baterize modeletxue. Ez da gola txarto, benetan, oza, atinuzu, petxetan dozu zer sabizen mobitzen, Red Redemption bi bat, edo Uncharted bat, atinuzu, ostras. Osea, beretan gai da metarako, baina... Zu kontutan euki, kontutan euki, zure ordenadoria topera da bilenean grafikoakin, 600 batio konsumitzera iritsi leikela. Eta duguzula eskuan, gauzatxo bat, konsumitzen dabela zenbat. Berrogei. Da direzta, uste da. Bai, karreatzen da 45 eta igual 8 biliko da. Nire ustez karreako bertan ibiliko da. Jode, esaten dazu, a ver, eske zela moidu leike, ez? Bai, alata be, bai, zuk esatuzuna, ordu eta erdi, jode. Ordu eta erdi biltzia olako IAAA batera, topera, eskuko gauzatxo batekin, ez dago gaizki. Ez da, partxarto, ganera, aitortu biharra bai hori, ez da? Zu kargezkero, eta jolasten zauzela, bardintxo jokuri potentina badan be, karretan jarratzen deu, ez da hor ostoporik ez ezebez, ez? Baina bai, ez da bai epatu dabe, hori hobetxie euren helburutako badala, ez da? Eta horretaz aparte, pantaile bai ez, epatzen dabe OLED pantaile, huboto ikusti ez gain, bateria aldetik behor lagundengo bala, ze,
gitxia konsumitzen dugu ez, berez, edo bera aurrek markoa bera txikitzi eta pantai handizago etxi, ez? Olako guzatxo bai badoz aipatzen, eskartuko zirenak. Bai. Eta Baina- gainera die, hobekuntza gehienak horre die, aurretik sekixenak, hauetara aurretik. Bai, saltzari barik, ja argi ukitzen bizenak, eta egin garrizia izenak, ez? Dana osorik aldatu barik, modelo guztiz barri bat sartun barik. Orduen, hori ez da, aipatzetago batez be, zalantzan basa bizien eta erakartzen badotxuen, gaur egungo modelo arostie aukera hona dala esateko, ez? Ez dala, ez dut erosko, Lasai erosteko. hori da. Bai, nire oso poziko orokorrien, Steam Deckagaz, egunero erabiltzeot, edo zertara jolasteko, emulatxaietara, joku sarratara, joku barrezetara, ez? Orduen ikuste dut, agintzen bala bete dagoela sobran, guzak badeko hobetzeko, eta hobetzen da, ez? Asko, eta hori bezkartzeko da, ez? Askotan komete da dana. Windowsen deltzen atxun nine egunderaketa bat, edo Playzen edo bardintxo, tinzo, ostras. Que pereza oin, eguneratzen hastie, da dana, ez da? Steam Deckan heltzen atxu da, ikusi guzu ez, ze gehitxu da bebenetan, ikusi gudot, ze guza potentik sartzen da biz, higien behin edo bigien behin, orduen, ostras, ondo tortzen da. Eta taulan jarretzen dabe, orduen, ni bentsez benetan posika joanegaz, eta etorkizunien zerringo da ikusteko gogoz, ez? Bai Steam Mosegaz eta bai Steam Deckagaz beragaz. Izan da, maian golpe bat, eta benetan irten jakola zoragarri. Amaro bat, eta bueno, hola segi. Hori da. Ondo, nik uste dut, gaurkoz hola lagako dugu, ez da, Lander? Bai, ondo. Beste zerbait baldin badokazu komentatzeko, eta bestela... Saio politxezen da, ziko lantxe txitxe. Hori da, mila esker entzuten egon zaten guztiei, eta mila esker, Lander. Bardin, zure informazio hori etengabeagatik. Vale, onde bili datorren astera arte. Agur.